Grabatzen ari garen unean eguardiko ordu bata eta 10 diren honetan, gaur hasiko den lauterdiko B-serie txapelketako ligaxkako hirugarren jardunaldiaren analisia eta pronostikoak egingo ditugu. Jada bi jardunaldi jokatu dira, gauza batzuk erabakita daude, baina beste batzuk oraindik ere erabakitzeke daude eta ikusiko dugu asteburu honetan zehar ea zer gertatzen den. Lehen partida gaur Agirrek eta Muruak jokatuko dute Arrasaten. Egia esan Asier Agirre favorito nabarmen xamar irtengo da, oso txapelketa erregularra egiten ari da, bi norgehiagoketan maila oso ona eman du, eta Ander Muruak berriz lehengoan egia da, Espositoren aurka etzuela jokatu eta horren ondorioz 22 eta hutseko emaitzarekin amaitu zela norgehiagoka, baina aurrekoan Iker Larrazabalen aurka oso maila pobrea eman zuen Eibarren defentsan kamuts ikusi genuen, erasoan ere ideiarik gabe eta apur bat partidak gaina hartu ziola, esan daiteke. Gaur gainera Arrasaten aurkari oso gaiztoa izango du, ez erraz bukatzen duen eta defentsa handia duen Asier Agirre, eta partida frustragarria izan daiteke Ander Muruarentzat, batez ere Agirrek azken partidetan sekulako maila erakutsi du Arrotxapeako aurrelariak, eta irabazi nahi badio noski saketikan oso ongi hasi beharko du, baina gero erabaki hortasun handiarekin jokatu beharko du, bestela nekez irabaziko dio, eta gaur Asier Agirrek honen bestez irutik iru irabazita lider moduan amaitu dezake, eta dena ondo bidean hori gertatuko dela dirudi. Baina partida jokatu egin behar da noski, Muruak bere aukerak hortxe baditu, egia esan ezer galtzekorik gabe irtengo da, Agirre izango delako favorito esan dugu, baina ea, txapelketa behintzat beste sentsazio batzuekin amaitzeko aukera duen Arrasateko aurrelariak, eta beste faktore bat ere Muruarena gaur etxean jokatuko duela, batzuetan esaten da etxean jokatzea zure jendearen aurrean zailagoa izan ohi dela, ea ikusiko dugun Muruari nola erasaten dion horrek. Berri zen gaur ere Eskirozek eta Egigurenek jokatuko dute, egia esan biak alabiak galtzaile izan ziren aurreko jardunaldian. Josu Eskirozek oso aukera gutxi ditu sailkatzeko, -27ko tanto aberaxa dauka, eta oraindik ez du partidarik irabazi, gaur irabazita ere gauza asko pasa behar dira Josu Eskirozek aukeraren bat izateko, eta Julen Egigurenek berriz presio handiko partida, lehen urtean finalista izan zen, txapela irabazteko tantu bakar batera geratu zen Azpeitiako aurrelaria, baina ikusi beharko da ea zer gertatzen den, batez ere partida nik uste Egigurenek aurrera aterako duela, favorito bera izango da noski, batez ere azpitikan eta lehengoan Josu Eskiroz oso kamuts ikusi genuen, eta oso azkar joan zitzaion partida Beñat Senarren aurka, pentsa genezakeen, ez? Unai Alberdiren aurka partida oso nahi jokatu zuen, erakustaldia eman zuen, Eskirozek lauterdian atzelari izan da sekulako doaiak eta baliabideak erakutsi zituen, baina Bakaikoaren aurka 11 galdu zuen, aurrekoan Senarren aurka ere etzen lehiakorri izan, eta behintzat naiz eta galdu bere helburua noski lehiakor izan da, txapelketari agur esatea izango da, eta ea, zer gertatzen den. Bakaikoa eta Senar, beste partida garrantzitsu bat, batez ere Beñat Senarrentzat. Joanes Bakaikoa jada bitik bi irabazita oraindik matematikoki ez, baina ia sailkatuta dagoela esan daiteke, bere irtengo da gainera favorito Beñat Senarren aurka. Julen Egigurenen aurka partida hasiera ez zuen ona izan, baina gerora asko jokatu zuen, erabat kantxatik atera zuen Egiguren, eta beste partida garrantzitsu bat, esperientzia handiko
pilotaria da azken finean Joanes Bakaikoa, beserie mailan oiarretako bat, lauterdian zer esanik ez, eta, nik uste partida aurrera ateratzeko arazorik ez duela izango. Beñat Senarrek lehengoan Josu Eskirozen aurka maila ona erakutsi zuen, batez ere erabaki hortasun handiz jokatu zuela esan daiteke, behar bada horixe falta izan zitzaion une batzuetan Julen Eigurenen aurka azkoitia, baina lehengoan Josu Eskirozen aurka ikusi zen, ideiak eta oso garbi zituela Beñat Senarrek, eta alde horretatik behintzat fin ikusi genuen Ataungo aurrelaria, eta ikusi beharko da, ze maila ematen duen, baina esan dugu, saketikan asmatu behar du, eskuin bizia du, baina Bakaikoari tantoa egiteko eskuin bizia baino zerbait gehiago ere behar da, amaitu egin behar da, eta Eskirozen aurkako aurrekaria hortxe dauka, eta tantoa amaitzen badu eta Bakaikoa apur bat kantxa mugitu, hor aukerak izan ditzake, inungo zalantzari gabe Beñat Senarrek. Eta hauexek, asteburu honetan jokatuko diren norgehiagokak, dena airean dago, egia esan, Iker Larrazabal da soilik matematikoki sailkatuta dagoen pilotari bakarra, ikusiko dugu, ea zer gertatzen den, eta hauxe, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan agur.